Bueno, bikote, hemen txutuko hasier, hau da aditua, Iker eta Inazio. Ordon, berak emango ditu azalpenak, eta azalpen horiekin gero zuek zuen barko duzu. Saiatuko gea. Bueno. Bueno, bi teknika, nagusi. Ezagutzen ditugu zuaiteko, bai, garaian. Eta da, bi harrien kolpatzea edo perkusioa, eta bi egurren igurtzia edo frikzioa. Bai? Gu harriekin hasiko gea, bai. Zeren, bueno, edozein harri ez digu balio, noski. Zu harria beharko deu, bai, ja, izen behak launduko ez, ez? Esaten digu pixkat, zertarako erabiliko deun. Eta gero, harri berezi bat, bai, markasita. Zein da gure kombustiblea edo piztekoa? Hauxe, zatitxo hauek, bai? Zer da? Hau, bera. Ontxua, bai? Ardagaia. Bai? Ongo ieskero, deitzeana, halako batean, ardagaiak zu hartu arte. Bera, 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 hor txen. Suave, suave, pero no estoy... ¿La fuerte o...? Va, no hay que suave, ¿vale? Suave, ¿eh? Es que en fin, no hay un mantencia, ¿vale? Las dos cosas hay que usar tu cuello. Me gusta hacer rash, Adala. Oso, rash. Gustia. Gustia, no, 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 fuerte bota, ¿eh? Oiga, ¿nastu que marrio, mate, mate, mayo? Ya, hola. Qué churigo, irtetzean, ¿eh? Sospechosoa. Oso, ¿onde tortzea? Guztiz itxita, molinio teknikakin azkazkar eragitea. Zeren, putzitean nik arna sartu behar du, ba. Eta bada, un momentu bat, ez dioguna aizea sartzen. Zer bitxia! Joder, zeinen ondo! Zeinen ongi! Eta dide batia, ni? Ba, ba, ba. Ni askotan metxora eskartzen den demora, jo. Ba, ez. Hala teknika bat, harriena. Hori da. Bain bigarna, ezta? Egurrena ikusiko dugu. Bai? Bueno, zeiten egea? Zerrautzerre, zera tontortxo txiki bat, bai? Zergatik? Zeren, bueno, hemen gure materiala, arku bat, okordel bat, bai? Eta bi egurtxo izango dira. Mira, zenbat, ke? Eta azkar mitxu behar da, ala, Bai, aldan azkarrena. Ia, eta azin dala. Ba, eh? Bai. Baina, jazta. Baina, egin ja, listo, balta. Bai, bai. Zeran ikustezina, baina... Ha, mira, hortxun dagoia, hortxe, gorri, gorri, hoxe, bueno, ongi, ongi. Baina nire lehen aipatutako tramankulua, hau zer da beraziki? Ez zurmuina, tuetanoa. Beraz data, orduan kombustible lan egingo izkio. Vale. Eta, Inazio? Karne tatatzen dugu. Bai? Nahiko garbi, bai? Bueno, eta orduan zein aukeratu behar duzu? Arria ala arkua? Nik arria. Arria? Nik arkue. Zazuk arkue? Bueno, orduan, materiala eman eta ekitxo? Hori da. Bueno, pues venga, sortion eta bain bakizue. Venga. Zuetako zetardura, gainuntze guzti egiten dute lagundu. Agur. Animo, suerte. Venga, suerte.